Goizeko 8ak dira. Gaur sartuko da indarrean gutxieneko soldata. Gaurtik aurrera, inork ez du 1200 euro baina gutxiago kobratuko hilaren amaieran, eta pentsionistek ere 1080 euro hilean bermatuta izango dute. Gasteizen, trenaren lurperatzea ardatz osora zabalduko da. Zabalganasin Salburuako bizilagunek beraz, orbaina ahaztuko dute epe laburrean. Araban, AHT plataformak ez dira gauzatuko. Azkenean, gobernuak atzera egin du eta egungo trenbidearen modernizazioari ekingo diote. Lautada zein Ainanako herritarrei kalitatezko garraio publikoa eskainiz. Eta gizarte zerbitzuak norbanakoaren eskubideak izango dira. Gaurtik aurrera eta behingoz, beldurra atzean utzi eta aske dira emakumeak. Eduardo Galeanok idatzi zuen, gau hartan ametsak zaizeuden, hilara batean. Ametsak ameslari bila, amestuak izan aian. Guk, amets eta titularroiek errealitate bihurtzeko datorren 2019an lanean jarrituko dugu. Merezi dugulako, hainbat urte zedindako guztiaren usta jasotzeko unea delako. Arabak eta Gasteizek etorkizun hobea izan dezan urte berri hon.